Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan funtzio baten kurbadura aztertuko dugu. Funtzioa hau da. Beste bideo batean, bere lehenengo deribatua kalkulatu genuen. Hemen duzue bideo hori. Vale? Eta bere definizio eremua, zati 0 denean ez da existitzen, orduan izango da R osoa bat izan ezik. Vale. Kurbadura aztertzeko bigarren deribatua behar dugu. Bigarren deribatua positiboa denean, bigarren deribatua positiboa denean, funtzioa aurra da. Bigarren deribatua negatiboa denean, funtzioa ganbila da. Eta bigarren deribatua 0 denean, inflexio puntua egongo da edo. Orduan, bigarren deribatua egin behar dugu. Bigarren deribatua egiteko, lehenengo deribatuaren deribatua egin behar dugu. Berriro, zatiketa izan da, B-koa, hau da izendatzailea, berbi. Berbi dagoenez, berlau. Orain, goikoaren deribatua. Bi isa, ken bi. Bider, B-koa deribatu barik. Izaken bat, berbi. Minus. Goikoa normal. Eta B-koa, izendatzailearen deribatua. Berreketa izan da, bi, izaken bat, eta honen deribatua bat. Ez dugu jarriko. Bigarren deribatuan, edo funtzio baten deribatuan, izendatzailean berbi edo handiagoa denean, beti simplifikatuko da. Orduan, hemen daukagu bat, batekin, beste batekin, simplifikatuko da. Faktor komun egin aldugu goian, izaken bat batekin, eta gero ja biderkatzen daudenean, simplifika dezakegu. Orain hau garatuko dugu. Orduan, bigarren deribatua, B-ko utziko dugu, eta biderkatuko dugu. Orduan dauzkagu. Bi isa berbi, minus bi isa, gehi bi. Eta beste aldetik, minus bi isa berbi, minus plus, lau isa. Isa berbirekin joaten da, eta lau isa, eta minus lau isa joaten da. Orduan geratzen dagoian bakarrik bi. Bi isa ken bat, beriro. Inflexio puntua kalkulatzeko, berdin 0 egingo dugu, eta ez dago soluziorik, ez da? Bi berdin 0 ez da posible. Gero, honekin zer egin behar dugu, ea, positiboa edo negatiboa den beste tartean. Hemen kokatu behar ditugu inflexio puntuak, ez daude, eta puntu problematikoak. Puntu problematikoak kokatzen dira berretzailea bakoitia denean. Edo beste aukera bat da beti kokatzea. Orduan, hemen kokatuko dugu bat, bakoitia delako, eta aztertuko dugu signoa. Bi beti positibo izango da, hau bat baino txikiagoa denean, geratzen da negatibo, eta negatibo beriru negatibo. Orduan, ganbila. Eta bi edo hiruan edo bat baino handiago denean, hau geratuko da positibo, eta orduan positibo aurra. Ez da izango inflexio puntua, batean ez delako existitzen funtzioa. Baina kurbaduraren azterketa egin dugu. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.